Kaixo, bideo honetan jarraitzen dugu gasen astekin, ikusten dugu anpolla baten barruan daukagula alde batetik hidrogenoa eta bestetik nitrogenoa. Eta esaten digute zenbat hidrogeno eta zenbat nitrogeno masa daukagun. 20 gramo hidrogeno eta 50 gramo nitrogeno. Baita ere esaten digute anpolla honetan presio totala hau da. Bi gasek batera sortuko duten guztizko presioa dela 1200 mm merkurio. Hidrogeno partikulak eta nitrogeno partikulak egongo dira anpoiaren paretaren kontratalka egiten eta horregatik esango dugu presioa. Hau guztia kontuan hartuta, eskatzen digute jakitea zein da 1200 mm merkurioietatik hidrogenoari dagokion presioa eta nitrogenoari dagokion presioa. Gogoratu presio totala kalkulatzeko azkenean, honen presioa gehi honen presioa egiten dugula Daltonen legearen arabera. Hau da, presio partzialen batura emango digu totala. Batzuetan, hauek ezagutzen ditugu eta presio totala kalkulatu beharko dugu. Kasu honetan kontrakoa da, esaten digute totala eta ematen digute bakoitzaren masa. Goratzen badugu, alde batetik dauzkagu, hemen frakzio molarra adierazten du. I da edozein elementu. Kasu honetan, imaginatu I jarri barrean H2 jartzen dugula. Orduan, Isa H2 hori da hidrogenoaren frakzio molarra. Eta esaten digu, barruan dauden mol guztietatik zenbat diren hidrogenoskoak. Hau beti ongo da 0 eta 1 bitartean, 0 esango zuen ez dagoela inolako hidrogenerik, eta frakzio molarra bat bada esan nahi du dagoen gas bakarra hidrogenoa dela. Zertarako erabiltzen dugu frakzio molarra hau? Bakoitzak sortzen duen presio partziala, ezagutzen badugu presio totala, biderkatzen badugu frakzio molarrarekin lortuko dugu. Beraz, lehenik eta behin jakin bar dugu zein den gas bakoitzaren frakzio molarra. Baina ikusten duzuenez, frakzio molarra kalkulatzeko jakin bar dugu zeintzu diren hidrogenoaren molak eta baita ere guztizko molak. Horregatik, lehenik eta behin kalkulatuko dugu bai 20 gramo hidrogenotan zenbat mol dauden eta baita ere 50 gramo nitrogenotan zenbat mol dauden. Alde batetik, behar ditugu bai hidrogeno eta bai nitrogenoaren masa molarrak taula periodikoan aurkitu alditugula edo ariketak agian ematen digutela datu bezala. Behin ezagutzen dugunean zein den masa eta baita ere masa molarra, gogoratu hidrogenoaren masa molarra, hidrogenoaren masa molarra 1 gramo bada, hidrogenoa binaka agertzen denez, bere masa molarra izango da 2 gramo satimol. 20 gramo baditugu eta mol bakoitzaren masa badira 2 gramo, guztira 10 mol hidrogeno ditugu. Hemen daude 10 mol, beraz jarriko dugu hemen 10 mol. Ados. Eta bestetik, nitrogenoaren kasuan berdina. Nitrogenoa diatomikoa denez, agertzen zaigu bikoteka, nitrogeno bakoitza, nitrogeno mol batena da 14 gramo satimol, bi agertzen direnez, 28 gramo satimol. Eta gu 50 gramo ditugunez, egiten dugu, zatik eta ikusten dugu 1,79 mol ditugula. 1,79 mol nitrogeno. Jakiteko guztira gure ontziaren barruan zenbat mol dauden, egin barko duguna da, gas bakoitzeko mol kantitatea batu kasunetan 10 gehi 1,79. Eta hain zuzen ere, hau da hemen egin duguna. Beraz, ja ezagutzen ditugu hidrogeno mol kantitatea, nitrogeno mol kantitatea eta guztira zenbat mol dauden. Beraz, kalkulatu dezakegu bai hidrogeno eta bai nitrogenoaren frakzio molarrak. Beraz, frakzio molarrak kalkulatzen ditugu, hidrogenoaren mol kantitatea zati mol kopuru totala, nitrogenoaren mol kantitatea zati mol kopuru totala. Eta ikusten dugu hidrogenoaren frakzio molarra dela nitrogenoarena, baina askoz ere handiagoa, azken finean dauzkagu 10 mol hidrogeno eta ez ditugu ez da 2 mol nitrogeno. Horregatik proportzioan askoz ere hidrogeno mol gehiago ditugu nitrogenoskoak, baina horrek aurreratzen diguna da hidrogenoak egingo duen presioa askoz ere handiagoa izango dela nitrogeno, baina proportzioa mantentzen delako. Beraz, orain jakiteko hidrogenoak sortzen duen presio partziala, egin barko duguna da hasieran eman diguten presio totala zati frakzio molarra. Frakzio molarra hau egiten du hiruko erregela bat bezala. Guztira 1200 badira eta batetik 0,85 mol hidrogenoskoak badira, hiruko erregela egiten ikusiko dugu zelan kalkulatu presio partziala. Eta hori egin duguna, hidrogenoaren presio partziala izango da presio totala bere frakzio molarra. 1200 mm merkurioetatik bider 0,85 hidrogenoak egiten ditu 1020 mm merkurio milimetro merkuriozko
presioa. Ikusten duzuenez, 1200etik 1020, gehiengoa berak egiten du. Zergaitik askoz ere partikula gehiago dauz delako hidrogenoskoak nitrogenoskoak baino. Eta bestetik nitrogenoarena, biderkatu beharrean 0,25ekin 0,5ekin biderkatzen dugu, eta ikusten dugu nitrogenoak bakarrik egingo dituela 180 mm merkurio. Emaitzak oso antzekoak dira, ez dira berdin-berdinak, guk erabilitugu masa molarrak borobilduta daudelako. Erabiliko bazen dute bat beharrean 1,001 edo ez dakit taula periodikoan agertzen den zenbaki zehatza, lortuko zenituzke hemen agertzen diren emaitzak.